gaitezen bat dantzan, has gaitezen gaurko gonbidatuekin Txalaparta izeneko emanaldia estrenatuko dute asteburuan Donostiako Vitoria Eugenian, eta dantzazaleok estrenaldi horren zai gaude Errenteriatik gatoz, naiz eta mundu guztian diren ezagunak. Biba Kukai! Japa! Kaixo! Arratsaldeon! Postekoak eta etxen egingo gara. Asko gara eta. Kaixo, arratsaldeon, nobio etorri deno, jaupa, ekipo, Ia, guere parte sentitu. Guere dantzan hasiko, hasi da? Dantzan hasiko gara. Ez dakit. Ongi etorri guztioi, ondo esaten dugun, Jon Maia, Izar, zura bizena, Aizpuru, Alain Maia, Ibon Ugarte, eta Nerea Bezga. Bai, ongi etorri guztioi, Eskerrik. Ondo, deno zaudete hemen? Ala, bakarrema falta da, Jon? Falta dira. Falta dira. Batzuk. Ikuskizunean, Txalaparta ikuskizunean direnen artean, Urko Michelena, Izar Urrestarazu, Arantza Iglesias, eta holtzan ez diren lantaldeko gainontzeko guztiak ere, noski. Nerea zer moduz doazen saioak? Ondo. Astebururako prest? Bai, beharko. Bai? Bai, baina esan diguzu orain pixka bat estutzen ari direla, ez da azken momentuan, ez? Estutzen ez, da txorroskilua. Txorroskilua. Bai, eta ez gauza zuzendu behar izaten dira, azken momentuetan? Azkeneko momentuko ajusteak, ez? Musika, koreografia, argiak, pixka denetik hortikan. Detaile txikiak. Bueno, denbora daramazue mundu honetan, Ibon, baina oraindik ere urduritasuna nabaritzen da? Azken egunetan, dagoeneko lasai hartzen dituzue. Ez, azkeneko eguna gaina, bai, urdurienak dira. A ber, urduriena izaten da, prozesua iritsi arte. Behin holtzan gaudela edo astekotan gaudela, hor ja urduritasuna egia da ez dela hasierako berdina. Orain tensio bada, ardura bat iguale bai, eta disfrute bat aldi berian, ez? Baina hor ja beste gauza bada. Urduritasunak daude prozesuan, erabakietan, eta ateratzen ez diren gauzetan, eta hori dena. Alain, Txalaparta du izena, Kukairen sorkuntza berri honek, zer dago Txalapartaren atzean? Ze kontatuko diguzue Vitoria Eugenian asteburuan? Bueno, Txalaparta da protagonista nagusia, ez fizikoki bakarrik. Azkenean Txalaparta lan du modu ezberdin askotara. Erritmo ezberdinak, Txalapartaren ezaugarri nagusiak alternantzia, bakarrik ez dugu egiten, dantza kasu honetan ere, koreografia aurrea emateko eta bestian beharra dakagu. Eta, bueno, pixkat, instrumentua bai, baina pauso bat gehiago eman dugu eta beste erritmo batzuk landu ditugu, eta, bueno, pixkat ezaugarri guztiak eramana izan ditugu holtzara, ikuskizunera. Izar, eta Txalaparta eta dantza ongi uztartzen dira, ala zaila da? Oso ongi, bai? Azkenean erritmo baten gainean dantzatzen dugu sarritan guk dantzan, eta, bueno, kasu honetan horrek inspiratu gaitu Txalapartan inguruko emanaldi hau aurrera emateko, noski. Jon, sorkuntza berri honen inguruan, zuk uztarketa hori, noraino dela posible ikusten duzu? Mugarik ez dauka Txalapartak, dantzak ere ez, sorkuntza honek ere ez? Ez, inundik inora, mugak pertsonen gandaude eta ez materiatan, ez da? Eta, bueno, Alainek esaten zuen hildotikan, ez da? Azkenean Txalaparta instrumentua bai, bino Txalaparta kontzeptuaren atzean gauza asko daude. Elkarrekin eraikitzea, bion artean zerbait eraiki, biona dena baino biotako inoren jabetza ez dena, transmisioa, kolektibidea osatzea, bueno, kontzeptu asko daude, eta fizikoki instrumentua lantzeaz gain, kontzeptu horietatik ere, eta, bueno, amaiezinak diren kontzeptu horiek, ez da, bai musikan, bai erritmoan, bai mugimenduetan. Bueno, elkarlana aipatzen duzu, eta Ibon, kasu honetan, koreografo baten laguntza izan duzu, ez da? Jesus Rubio Gamo koreografoaren laguntza. Nola hasi zen elkarlan hau? Bueno, pues normalia nolako prozesuak hasten dien bezala dela elkar ezagutzen. Berak, bera hasi zen gu ezagutzen, gure dantzatzeko modua edo dantzakera, gure aurretik jaso dugun dantza tradizional guzti horren hori dena ezagutzen, eta gero guk bere lenguaia ezagutzen. Bera hasi zen bere lenguaia erakusten, guri gauzak eskatzen, probatzeko, eta gauzak probatzen eta elkar ezagutzen, hola hasi zen dena. Nerea ez da lehenbiziko aldia bertakoa ez den koreografo batekin lan egiten duzuela. Zuei gustatzen zaizu lan egiteko modu hau? Zer ematen dizue zuei horrek?
Ba, nik uste da aberatsa dela beti, ez? Beti norbait berria etortzen denean, baina, bueno, bizitzan bezala, ez? Edozein pertsona, edozein ezaugarri berria denean, ba, beti da aberasgarria. Eta kasu honetan, Alain, txalaparta emanaldi honek, zenbat du zuenetik, zenbat du beretik? Ba, euneko una guria, ez? Bueno, nik uste arrakasta pixkat hor dagoela, ez? Zehose imitatu nahiko bagenu ere, ba, ez ditzake benetakoa, ez? Ibonek esan duena, azkenean lana hor dago, ez? Gu Jesusen mugimenduaz busti edo pixka bat, eta bera gureaz, ez? Eta, bueno, nik uste nahiko bi mundu horiek nahiko ongi moldatu direla, nahiko ongi ezkondu direla, eta euneko una, esango dut, bai. Bai, Izar, zer modu duzu, koreografo berriarekin? Orduan, esango dut, bai, dena oso ondo fundala. Oso pukaida, ez da? Hoi da, bai, erabat. Bai, ni gustora, azkenean beti da berazgarria lenguaje berri bat eta gurian arteko fusio noa eramango duen ikustia eta sentitzia. Eta, bueno, azkenean ebai dantzari bezala inoiz ez ga asetzen, orduan beti nahi izaten dugu, beti kroeska bat gotxillo. Eta kasu honetan, beste koreografoa batek bere eskua eta bere begirada sartzik launtzen du dantzari bezala uztartzen guri aberiakin, bere mugimendua gurea ekartzen, eta, bueno, aberasgarriena netzako dantzari bezala, azkenean beak erakutsi digunan zerbait edo betirako gelditzia gure gorputzetan. Bueno, txalaparta emanaldia ikusi nahi duenak, badaki asteburuan joan barko duela Vitoria Eugeniara, bien bitartean Kukairen aurreko lan batzuk gozagarri, begira. Hortxe ikusi dugu, orain arte egin duzuenaren zertzela da bat. Jon, hor ikusi ditugu, tradizioaren gainean eraikita, kontzeptu berriak, pauso berriak, dantza berriak, jantzi berriak, berritasun asko. Zuen garapenaz, konstiente zarete, egiten ari zareten evoluzio horretaz? Neurri batean, bai, batzutan ikuste distantziarekin denboraren eta fizikoki ere distantziarekin agian errazago ikusten dirala, ez? Guk barrutikan nik uste baietz, proiektu bakoitzak suposatzen digu erronka bat, eta naiz eta batzuetan sentsazioan dena azkarre doala, orain irudiak ikusten dituzu, eta bai, nik oso identifikatuta sentitzen naiz ikusitako guztiarekin, baino konstiente gaur adibidez beste urrats batean gaudela, ez? Garapen logiko batean, eta nik uste proiektu batek bizirik egoteko, hor dago lagakoetako bat, ez? Etengabe bizirik mantentzea, eta, bueno, kidek esaten zuten moduan, ez da? Bizirik pertsona bezala, goze horrekin, ilusio horrekin, eta, bueno, gure lanan maite dugunez eta gustoko dugunez, egunotako urduritasun horrekin, benetan inporta zaigun zerbaiten aurrean gaudelako. Ibon, beti maite duzu ez zuen lana, esan nahi dut, dagoeneko denbora asko pasatu da, konpainia sortu zenutela, izango dira gora bera emozionalak ere hor, ez da? Hombre, pila bat, izugarri, bai, klaro. A ber, nik nire esperientzia pertsonala posiblea izu kontatu, zein dola bizitzaeten, ia prozesu guztitan daude gora berak. Zatikan momentu guztiak ez dira onak, momentu batzuk zailak dira, dantzari bezala exigitzen dizute eta zure buruari exigitzen diozu, eta batzutan frustrantea da. Ez eman espero dezun maila, edo ez jakin emango dezun, edo, bakizu, hor galdera pila badaude hemen atzetikan dantzari baten barruan nik uste.
Orduan, prozesu bakoitzak ditu bere gora beherak, eta daude gauzak asko kostatzen zaizkizula, landu berdiela, baina gero bukaeran, bai, maite dezu pila bat gainea. Eta dakazu gogua egiteko. Izan momentu bat, dakazula gogua egiteko. Bai. Eta egiten jarraitu ezazue, bai horixe.